Markel Olano EAJak batzar nagusitan duen bozeramaleak Leiberri zentroa bisitatu du. Bertan Tolosaldeak ekonomikoki dituen arazoak ezagutu eta etorkizuneko erronkak aztertu ditu. Leiberri zentrorako bisitan Jose Luis Urdangarin Tolosaldea garatzeko gerenteak zentroan egiten den lan guztiaren berri eman die bai Olanori baita eskualdeko EAJako hainbat ordezkariri ere. Olanok hedabideen aurrean egindako adierazpenetan Leiberri bezalako zentroen garrantzia azpimarratu du. Nik uste azkenean ez dela bailararen egoera ezagutzea, nik uste Leiberrik ematen digula parada egokia eta garrantzitsua Tolosaldeko bailarako egitura ekonomikoa eta baita ere egoera ekonomikoa ezagutzeko. Nik uste dute gaur bertan Leiberriren proiektua ja gertutik ezagututa, martxan jarri eta aurten bertan inauguratu. Ez proiektua bera, ez bai eraikina. Eta ikusi ze indar hartu duen, nik uste alderatik harridura puntu batekin, baina pozez hartzen dudala baita ere gaurko bisita, eta ikusi azkenean Gipuzkoak egoera ekonomiko oso larria bizi duela, dana ditugu gogoan adibidez Fagor bezalako kasuak, benetan larritasun horren berri ematen dutenak eta ejemplua jartzen dutenak, baina guzti hori kontutan izanik ere, larritasun hori kontutan izanik ere, ikusten dugu Gipuzkoa ez dagoela geldi, Tolosaldea ez dagoela geldi eta indarrean dagoela proiektu berriak bultzatzen eta baita ere esango duke etorkizuna behar den bezala prestatzen ekonomika arloan. Nik uste dut azkenean, eta entzuten genuen bisitan, azkenean Tolosaldeak Gipuzkoako gainontzeko bailara gehienak ez bezala daukena da ahuldade desente estruktura ekonomikoan enpresa indartsuen inguruan, enpresa traktoren inguruan. Bere momentuan papergintza guzti hori gainbera etorri zen, eta nik uste momentu honetan ez nuke esango zerotik, baina beste bailara batzu baino beragotik abiatu behar daukala. Horrek desabantaila badauzka, esfortzu handiago egin behar da, baina abantaila batzu badauzka baita ere, zerotik abiatzeak edo berritik hasteak ekartzen duelako aukera berria hiltzeko oportunitate bat. Nik uste dut, momentu honetan, Leiberrin bertan ikusten ari gera, enpresa aztegia daude, proiektu berria daude, jende gaztea dago, eta horrek ematen dugu aukera bat Gipuzkoa osoko egitura ekonomikoa berritzeko eta indartzeko.